nitxoetan. Kanposantu nitxo baten daude. Ez, bat. Neuk ifinten diot lorak eta musantu egunien urtaro. Da ifin ban plaka, dire... Hogeita maseiko... udariak. Da ifin ban, ifinteko, Pedro Goikotxea hauen ifinteko, esaten duten, ifin bida, klaro, hausen plaka gabe. Da nere lobi, Ramon onzanien alkate esan duten, Ramon, ontsi bai ifin biozu, ze pasau jaku gauza bate gaiti eta besti gaiti, baina dau plaka gabe daua, bakarrik. Eta ifin ban, ayuntamentuek orduan. Gehi egon ziren, esan ziren, batalloia zela hor zelan hil ziren pila bat, eta han sartuta zeudela. Bai, klaro, horringo zan orduen, hori dana altzausan atarateko gorputzak. Lete eta torten zien hor, leten anaia bat, beste bat angoien izan, bergarako batzuk. Ibil ziren bueltaka, hori jakin gozu zelan ibil ziren bueltaka hainbeste denpora horretaraten gorputzak eta anon zan zureita ez da zenba egunan... Arantzaron zan Baskarian, Baskaria zure txian ingebanan behian, bekostatun. Estibalizek eta horreipeak ordu nauko dubietana. Ni honitzen Baskarian ardantza onzan, bai. Ni gorra denpora, ni agorretanaz, gu bizikitzen atzen gokuen izago ikotzen. Aramaziorakuteko bastarri gazi atzen ekuetan, da ni agorretanar etontzila gure aite bile 3. Ni nauko zen 4 urte. Orduan txekin zan batalien, San Andres egunien zuen mutzin gure etxiri, baina aite esan utzeni mutiku eta 3 joen ziren, tio bonito, potolo da zerak. Harik ezek izien, baina Jose bierduta da, gure aite hilteko. Hemen beratzi eusen hilteko. Da gure aite hilteko, eta nik txatzezen guztau, da guenitzen gora, nik amak esan da, nineko ez dakit. Amak esan da, aiter izan utzen, aite horretan gizon batzuk, da etxak guztetan. Da saltoan, bentanati, da joen zan orduen, Julio zan, da mota batzuk, gari mota batzuk, eskon gorda izan. Da gero gadien, gure amak, soldadu erieta reketirita, da moten duten apeiten, da etxeko zerak, da lagun bater izan utzen, gaur kontuz eukizue, izuna martxo induz bestaldera. Dorregetik geroan, egon zan. Olantxe martxota, gero bat, inban, komandante zera jo, baina tenienti esan. Da tenientien zera gero, gerrare hostien, hemen, zertu iten utzien, pagien eben utzien. Bueno, hori San Andres egun izan gogorrena. Bai. Gu etxiri, gure aite, martxatigitik kanpora, brigada bate gaztekuek erostakit zera zuen nutzen gure dala gure etxieri. Da etxien barrundo zela gure amak, soldau erita da nahi ez nie, kafez nie, orduan esan behitxek eukezen, da esan eruten gazteizera, da nahi moten nutzen, berakan zerien, da horlako bat erestakit aitonak eronok, hemen behitxen morrozak adauz. Da etxe euken, da atzien ganau kontue. Da haman behien joen iztenik, da koina astu bueltaka zuten. Da hamak esan baina morir a la calle, todos. Da gerrakuek, hanguek, ikusi bine gure etxe zue dala, itxine bien honuz tiru botaten. Da urten geban gu. Koltsui baten, da gure hemen Tio Patxikoen etxera, pasago itzazen. Tio Patxiko onduen, antxe goikotzen gure etxe hemen da besti hemen. Da emeti, hona pasago itzazen, anegon itzazen eguni, da gero gabien, ez da, gamarra nola bitera, gero, ama ba, emotu goken, da monasterio guren enban lole. Orduan, juntzitien nire mata dana, ni berrogoian jaiotakoen, nik ez dut ikusi gerra denborarik. San Andres egunien etxien, Hombre, behizek eta dana zuten atarau iezen... Maztu zuten ba, astu bueltaka nire amene behien da amak, amorir lakaile, nire amak. Da hartu ban, nire aitonak hartu ban bigarren alabien karna, da ni amagaz, da iziko bat hemen osaba baten etxera joan gitzezen.
da gure behizek sueltoin bazen amak eta emeko edana tiruk egin egu ezen. Zazpi sortxero amarre emeko etxarrak. Da gehienak ez niraten gaure konture eta ame konture eta serie. Gero lotzagarri hori, bueno, gero honek, baina brigada bat ezue gure da lamunutzen etxire. Han, antxe mankabazan, da nire kinto bat da, baina zerien da. Ganau bat dana erun Sabino gaz errientzi jabak. Eta dana erun hobiesen, orduen nik entzun da dauket. Erun zaubiesen aldizek eta ganau eta dana erun zaubiesen. Baten batzuk, bai. Da gero ez da izen badenporara etorzitzien handi, Ba, ni pizatzen dut, udabarri zen, ero lolige martizen jaitxosan, ez, unitzu inguruen ero. Baina nik orduan ez dakit. Gero etorkitzen zen hor, zaindurdin, lehenengo urkutxola goio bizidanan etxe aurrien, han lehenengo, da gero, bera, abueloen uraitonen da hostien. Goikotxearen etxiezan, goiko futbolistien da horren etxien, egitzen zen. Da gero, 51 horra berak ungitzen zen. Tomasagaz egon zan gure amagaz zeintzen, da haren gora beri eta gero hor behien mindu bizimoduen. Taberni dauen tokien, aurren asan, aurro kausena. Da hor, nik horri esautu nebazen, honi kontuok, honen etxien, juen nire bedonen arrebakana, nire lagunak, nenkusinak, eta orduen daukete idea, beraz zer horrena. Baina, klaro, nien naube zilan basaurin bizin nintzen. Zeukien tenik horik, eta gure bien altzade izela zera, zera zan mola eroko zera, da espangure, da kartzela Santa Marian sartu bien, da gure osaba bat egaz, Tio Jesus egaz. Tio Jesus, Santoña non zan, con pena de muertea be. Baina zera Santa Maria, Puerto Santa Maria, baina horbe bai hon zan. Bai. Puerto de Santa Maria zure aita be hon zan? Ez, aitego zertuta egon zan, egon zan, ni akortara, mutikotan, jodikurne banien aite, da amak esaten du, ni naukenek izan, lehenengo ikurne banien, oinda zoruen etxiez, Santoñan. Santoñan, orduan alambradan, ez hau zen ba? Bai. Hau sartuta presuek pilaka. Ba, Santoñarik. Bai, nire mutiko bat zera, Sabino Garda serie, Txomin. Itxu dau? Bai, baina lehen da... Berti hilin zan? Sabin zan, Sabin lorzena, zanan... Orduen egunean? Orduen egunean, ahilin zan hau itxu. Sabin, da ni eta abuelo gaz, da abuelo kartu ban gure abuelo, zuen zorduetanan zerien, herriparan, rantetxaran, dartu ban bomba da botaban ara handizan, Sabin... Nire da deku. Itxu eta uko laro eta marrurte, bizida. Orduen digeze, mutiko txo bat dela. Nik hemen, Pinurizen eskolan, Don Federico Gazkuen, hilek eta zapatak hartzen juen da hile. Da gero, ensegira batu egizen, gerra hostien zan. Zabaldu zinen eskola gukat dietorri, niakorretanaz, hor, gero iza... Larragorrin be daude, horia daue ikurriña bat, eta daude hile. Bueno, horre... Horti, hilerizatik dauen, ez da? Batero bian, da nahiak, hor, bestien lete, bargarakuek, txakundian. Han be bai, da hor be bai. Igotan hau lanro berragazara haude, azeraiten. Bai, zementuta eruten da ineguen lekuen aukerune bat. Manol, esan dozu Tio Jesus arrupeon zala Puerto de Santa Maria? Bai. Bueno, ni dauket entzun da berari, neskatxuen nitzela, kontetan, gerra kartzelan non zan gauzak, ez? Pena de muerte gazon ziren, gero kendu izan hori. Da, hauzela, hauron zerienen la zelda, barruan, da, atorten zala, gabien, a ver, venga, patiora, al patio, ataraten hau bizita, patio ni fusiletan hau biesen. Da, batak esaten bala, a ver, la última voluntad,
esaten bala ba, pues quisiera mandar a mis padres una carta, da escribidu iten hau biela, gero ez daita llegetan zan kartiela. Pero gehienak ez. Pues es que les quiero mucho y que se cuiden. Da beste bate, pues una oración, gureban una oración, deiten hau biela, abrazio bat, errezau. Da beste bate, nobizieri igual, baina bat, parauzakola grabauta, baina betirako, urten bala, mutil gazte bat, a ber, fulano de tal, al patio, zerizio urten bala, da patioen dauela esan utzela, la última voluntad. Esan bala, con mi cuerpo harán lo que quieran, pero mi espíritu en estos momentos es más nacionalista que nunca. Gora Euskadi askatuta, sartu tira rafaga bate, tiros, amutile bai euken idea klarak, Jolín, hay que ser duro pa eso, Gure aiten juizioe Burgosen, izen zan, eta hori gogorra da izeti, baina emeko ayuntamentuek, handi eskatu ebiezen, aberiztiek aber zer zan. Da, coño, el casi Gray Gordobil, evadido al Campo Rojo, teniente de Gudares, da, joder, con eso se le fusila, da, gero, parte bat serena. Don Roquena, hemen asko gebetan, asarretu. Ni asarretu, Jose Antonio Gaz, sekunda asarretu, Don Roque ite asarretu. Berbain bariko mitze zen, baina apetxual lehentxua. Don Roque egiti berak, onbe honek, zerak eta Don Roque egiti. Bueno, Don Roque bakigu zer zen. Da, zereti, partie, Don Roque partie. Jefe de oración nocturna. Cristiano y da, pues guauen Burgosen hauen abade bat. Da esan ese señor no puede ser malo. Da gero, eskatu bien, guardar su billeri. Da guardar su billeri, are, políticamente la gran no traemos, pero como persona ideal. Algún gordo guardar su billeri. Monten gutzen gura salbate arrenda, orduan be, guardazuleak jentazko. Da, además, salboin bazen, amabi guardazulea emekoek Durango guraitek. Da hori, abadi hori jarbanien be, abadi salbatzearen, tenienti leugien emekoek. Da, abadiek esaseño no puezen, da hori kien salbauza. Da gero, zaubien dit, bueno, hilda moduen ibilzan, baina operotare izartutxakon burdin emeti eta beti urten dutzen. Pakasarri. Emeretziti, amazortziti, beratzigil da beratzi eridu. Bestiek erran. Horrek arbosten ero egon zien da, batzuk